Kaixo lagunak, ongi etorriak izan zaitezte kazetaguneak azkenaldian antolatzen dituen YouTubeko hitzaldietara. Eneko nauzue, kazetaguneko langilea naiz eta hurrengo ordu erdian solasaldi interesgarri bat izango dugu. Hemen YouTubeen zuzenean eta esklusiban. Gogoratu, kazetaguneak azkenaldian zuen etxeetara heltzeko asmoarekin zuzeneko hitzaldi asko eta asko eskaintzen ari dela. Izan ere, bai zeuen etxetatik, smartphonetik edo mugikorretik geuren txarlak ikus ditzakezue. Astero bi hitzaldi ematen ditugu, baina hala ere, hitzaldi guzti hauek YouTubeko kanalean dituzue ikusgai nahi duzuenerako. Zuzenean izaten direz hitzaldi hauek eta gogoratu, kazetagunearen erronka berrien artean zeuen etxeetara heldu nahi dugu. Zeuen etxetatik mugitu gabe gure berri izan dezazuen. Gaur martitzenak abenduak 20 eguraldiaren inguruan hitz egingo dugu. Hor adibidez, argazki batzuk jarri dotzuedaz. Lainoa, eguzkia, euria, izan ere, gure gaurko gai nagusia eguraldia izango da. Hau da, meteorologia hain zuzen ere. Gogoratu behar, gaiarekin hasi baino lehen, zeuen herrialdeetan ere, badauzkazuela zeuen kazetaguneak bertara joateko nahi dozuenean. Baina baita ere, kazetaguneko web ataria dekozue, kazetaguneak bebai badauka bere bloga, eta baita ere sare sozialak izan ere. Facebook, Twitter eta Instagramen jarraitu gaitzakezue nahi duzunean gure berri izateko. Eta minutu bat esan dudan moduan, gaurko gaia eguraldia. Beraz, ekin diezaiogun bada gaurko gaiari. Gaurko solasaldiari. Izenburua, pantailan ikusten duzuen moduan, meteorologia webguneak ezagutu. Hau da, gaur, eguraldia eta beste hainbat arlo, beti ere meteorologiarekin harremana daukaten zenbait arloren inguruko web orrialdeak eta aplikazioak ikuskatuko ditugu. Hala ere, gaiarekin hasi baino lehen, eguraldia eta meteorologiaren inguruan datu batzuk emango dizkizuet. Pizkat gai honekin ez dakit hasteko edo. Beraz, gogoratu, eguraldia iragartzeko webgune fidagarrienak gaurkoan zuekin kazetagunean eta YouTubeen. Baina hasi baino lehen, sarrera moduan, zer da meteorologia, atmosfera, eguraldia, haizea, euria, tximista eta fenomeno guzti hauek aztertzen dituen fisikaren zatia edo fisikaren arloa. Hain zuzen ere, fisikaren barruan meteorologia sar dezakeguzu. Azken finean, meteorologia ez da bakarrik 30 gradu, 40 gradu, hotza, edo dana dalakoa, ez, meteorologiaren atzean gauza asko eta asko daude, eta horiek fizikaren barruan sartu ditzakegu. Eta azken finean, klimaren informazioak eta iragarpenak garrantzi handiageko zeuen eta nire bizitzan. Izan ere, eguraldia osasun publikoan eragina dauka, arriskuaren kudeaketa, imaginatu, eguraldi txarra, tornadoak eta olakoen inguruan, nekazaritzan, arrantzan, abeltzaintzan, uraren kudeaketan, turismoan, garraioan, ekonomian, energian, hau da, eguraldia beti ere arlo guzti hauean atzean dago, eta arlo guzti hauek eguraldian kontutan hartzen dute beti ere. Izan ere, arlo guzti hauek premiazkoa dute zientzian oinarritutako informazio zehatza hartzea, izan ere,
planifikazio plangintza desberdinak egin ahal izateko. Hau dela eta eguraldia, betiko eguraldia zein den ikustea baino harago doa. Hau da, garrantzia handia da hori ikusten duzuen arlo guzti horietan. Eta arlo guzti horietaz gain, geure pertsonengan, hau da, gizakiarengan ere eguraldiak eragina handia deko, hau da, lo aldaketak, nekea, bihotzeko gautzak, migrainak eguraldi altua dagoenean, asma kasuak ere gora igo daitezke. Hau da, eguraldiak ere pertsonengan eragin handia dauka. Horregatik beti ere aintzakotzat hartu behar dugu. Ta nola ez, abeltzaintzan, nekazaritzan, ekoizpenean, produktibitatean, nekazaritza praktiketan, produkzio sistemetan, produkzio gaiaretan, hau da, udazkena, produktu barietateak, hau da, eguraldiaren arabera ere nekazaritza murgildu egiten da. Eta eguraldiaren arabera nekazaritza garaiak aldatu egin daitezke. Hau dela eta ekonomia arloan ere nahiko garrantzitsua da eta aintzakotzat hartu beharrekoa da meteorologia. Eta guzti hau esan eta gero, hau da, gaian hasteko, hau da, zeuen etxetatik, mugikorretik edo ordenagailutik eguraldia ikuskatzeko web orrialde desberdinak topatu ditzakezue. Hasteko, hurbilen dekoguna Euskalmet, hau da, Euskal Meteorologia Agentzia, hau da, Euskal Herriko Meteorologia Agentzia, hau da, hurbilenen dekoguna. Eguraldiari dagokionez web orrialde honek eguraldiaren iragarpena emango dizue. Itsasoaren egoera iragarpena, isobara mapa, haizea, itsasoa bai, itsas bazterra, ereduak, informazio ozeano meteorologikoa, hau da, informazio anitz eskainiko dizue Euskalmet deritzon web orri edo web orri alde ataria. Behaketa, estazioen datuak, hau da, udazkena, temperatura mapak, prezipitazioa euria, abisuak, alarmak, klima orokorra, adibidez Euskadiko klima, eta baita ere informazioa edo divulgazio. Hau da, meteorologiaren inguruko ikaskuntza eta termino edo hitz desberdinen hiztegi ere topatuko duzue. Hala ere, hurrengo argazkietan informazio gehiago emango dizuet Euskalmet web orrialdearen inguruan hain zuzen ere. Hor adibidez, web orrialdearen interfaz edo portada dekozue. Hor ikusten duzuen moduan, goian titulua topatuko duzue, bai gazteleraz eta erdaraz bebai, gaurko eguna, gaurko temperatura, hor adibidez mapa ere ikusten duzue eguzkiagaz, gaur adibidez oso egun haizetsua ari du egiten. Ezkerraldean horako menua topatuko duzue, hau da hasiera, eguraldia, itsasoa, behaketa, zerbitzuak, klima, hau da web orrialdea nahiko intuitiboa eta ulertereza izaten da. Twitterren ere Euskalmet jarraitzeko aukera izango duzue, sare sozialen erabiltzaileak bazarete, eta baita ere eskumaldeko argazkian edo ikonoan agertzen denez, olako muturreko abisuak eskainiko dizkizue edota alarmak. Hau da, imaginatu hots izugarria datorrela edota itsasoaren egoera oso txarra dela. Izan ere gogoratu Euskal Herria beti ere arrantzarekin bat egin duela eta itsasoaren egoera dela alarmak eta beti ere hor agertuko bidez. Beraz, hor ikusten duzuen moduan orrialdearen portada nahiko intuitiboa da. Hor adibidez, begiratu, adibide moduan
badekozu, eskumaldean muturreko abizurik. Momentu honetan ez dagolako abizurik edo ez dago temperatura gogorrik izango da, ez hotz asko, ez bero asko. Eta itsaso bai, momentuz lasai egongo da. Hala ere, gogoratu hori ere, egunez egun aldatu egingo dala. Hori ikusten duzuen, uraren temperatura 15 gradutakoa eta itsasgora eta itsasbeheran orduak ere eskainiko dizkizue. Goiko zatian ere, gehitu udalerria. Hau da, zeu Bilbokoa bazara, hor Bilbo jarriko dozu, edo Amoroto edo Hernanikoa baldin bazara. Eta ezkerraldeko pantailan zeuek nahi dozuen herrialdea bilatzeko olako buskador edo bilatzailea topatuko duzue. Izan ere askotan, imaginatu, asteburu pasa, Donibane pasagera zoazela, Donibane tal, bilatu, eta bertako temperaturak eta kanadalakoak topatuko dituzue Euskalmeten web orrialdean. Hora adibidez, gaurko temperatura Euskadin, eta Twitterren egiten dituen ere argitalpenak ere hor pantailan ikusiko dituzue. Eta gogoratu, Twitterren erabiltzaileak bazarete, hor bilatu Euskalmet eta jarraitu botoia dizakatu Euskalmeten iragarpenak zeuen Twitterrean jaso ditzazuen zuzenean, hori baino ez. Gauza gehiago honi buruz ikasi nahi badituzue, gogoratu, zerbitzuak eguraldiari buruzko boletin ofiziala, hau da, eguneroko boletina, oharrak, estazioen datuak eta baita ere arpide egin nahi baduzue, hor zeuen posta elektronikoa jarri eta Euskalmete zuzenean zeuen posta elektronikora arpidetun moduan horlako abizuak bidaliko dizkizue. Beti ere eguraldiaren eta meteorologiaren inguruko abizu asko edo abizu anitz. Gogoratu bai, Euskalmeten web ataria ordenagailuaren bitartez ikustatu dezakezuela, baina baita ere Google Playen edo Google Storeen zeuen mugikor edo tabletetik aukera duzuela aplikazioa instalateko eta bai Euskalmet zeuen gailuan izateko, tablet edo mugikorrean. Bai Googleko mugikorra badeko zue edo iPhonea edo iOS sistema eragileko erabiltzaileak bazarete. Beraz gogoratu, bai ordenagailuan zeuen mugikor edo tabletetan. Euskalmet, Euskal Meteorologiaren Agentzia dalako web ataria. Eguraldiarekin pizkanaka jarraituz gero, begira, AEMET, Agencia Estatal de Meteorología. Hau da, hauze estatuko agentzia meteorologikoa dugu, AEMET dalakoa. Olako zerbitzuak, zeintzu zerbitzu eskainiko dizkizue, 7 eguneko eguraldiaren iragarpena. Hau da, 7 egunera. Gaur eta azken egunak, radarrak, sateliteak, tximista estadistikak, abizuak, estatu mailako udal edo herri guztiak eta baita ere itsaso guztiak. Hau da, baita Euskal Herri inguruan dekogun itsasoak edo imaginatu Kadizen zaudetela, Kadizen inguruko itsasoaren egoera guztia, AEMET dalakoan. Zerbitzu klimatikoak, hau da, datu klimatologikoak, klimaren zaintza, lehortearen inguruko datuak izan ere gogoratu gaur egun estatu mailan lehortea arazoa dela eta horren inguruan bazterketa asko eta datu asko dekogula, horren inguruan adi egoteko izan ere. Eta baita ere AEMETen inguruko datuak, hau da, AEMETen baliabideak, ikastaroak, hau da, eguraldiaren inguruko ikastaroak
Eta, AEMeten inguruko informazio orokor, hau da, AEMet nortzuk diren. AEMetekin jarraituz gero, hor adibidez, AEMeten web orrialdeko, web atariko olako argazkia jarri dizuet. Hau da, hor dekozue, herriarentzako arreta, gizarte sareak, meteoalerta, hau da, abizuak, temperatura altuak dituzten ondorioak, meteorologia espaziala, datuak estadistikak eta gogoratu bai, AEMet ere zeuen mugikorretan edo tabletean izateko aukera duzuela. Horrez gain, menu nagusia ere badekozue, eguraldia, zerbitzu klimatikoak, ezagutzu gaituzu, enplegu publiko eta bekak baita ere, datuak eta egoitza elektronikoa bebai. Hau da, gaur egun puri-purian dagoen olako egoitza elektronikoa. Hau da, zeuek AEMeten bidez olako tramite elektronikoak eta tramite digitalak egiteko aukera ematen dituen egoitza. Hau da, izan ere, gogoratu gaur egun tramite asko eta asko digitali egiten direla, zuzenean ordenagailua erabiliz. Hor adibidez, begiratu, alertak, udalerriak, hau da, Estatu Espainoleko udalerri guztiak banan topatzeko aukera, eta baita era penintsula eta Baleareak, hor ikusten duzuen, mapan gainera zuzenean, argi ikusten duzuen, leku bakoitzeko eguzkia, lainoa, edo dagokion ikonoa. Hau da, azken finean, eguraldiaren iragarpen orokorra. Aukera gehiago, AEMeteko eguraldia, radarra bebai badeko zue, eta baita ere datu aipagarriak, hau da, meteorologia eta AEMeten inguruko datuak, boletina, iragarpenak, borraskak, txostenak ere asko eta asko dituzue. Azken finean hau ere Euskalmeten antxerakoa da eta nahiko web horri intuitiboa eta erraza da, beraren inguruan trasteateko. Eta AEMetekin bukatzen joateko, Twitterren ere AEMet topatu ditzakezue, AEMeten notifikazio edo iragarpenak zuen Twitterrean jasotzeko, baita ere eguraldiaren probabilitatea eta meteorologia orokorreko inguruko datu eta albiste asko eta asko olako imaginatu. Zuzenean, eguraldiaren inguruan adituak egin nahi zen ezkero, hor badeko zue, artikulu, boletin asko eta asko honen inguruan irakurteko eta eguneratzeko eta adiegoteko azken finean. AEMetekin momentuz bukatu dugu eta baita ere Euskalmetekin, baina web orrialde atari gehiago dauzkazue. eltiempo.es dalakoa, eltiempo.esek. eltiempo.esek 14 eguneko iragarpena eskainiko dizue. Mundu maila, Espainia mailan eta autonomia eta erkidego maila. Hiri nagusiak, noski, hiri nagusiak baita ere, baina gogoratu honek ere munduaren inguruko ere eguraldia eskainiko diozula. Izan ere askotan, imaginatu, asteburua atxerrira zoazela. eltiempo.esen ere, atxerriko temperaturak ikusteko aukera izango duzue. Mapei dagokionez, euria eta elurra, hodeiak, temperatura eta baita ere gaur egun ari den olako egun haizetsu hauen inguruko haizearen maila, jarduera inguruan olatuak eta hondartzak, surfzaleak bazarete edo hondartzazaleak bazarete, hondartzen inguruko informazioa ere jaso dezakezue. Eta baita ere oso garrantzitsua dena gaur egun batez ere, hau da,
airearen kalitatearen maila eta polena, kutsadura izan ere, osasunaren inguruko arloak ere jorratuko ditu eltiempo.esek. Gogoratu bai hori, polena, kutsadura eta haizearen kalitatea, hau da, haizearen kutsadura maila zein den, hain zuzen ere. Hor adibidez, web orrialdearen adibidea jarri dizuet, petición, mapas, actividades, salud, sostenibilidad, noticias, abisuak, fotos, argazkiak, hemen ere danatarik topatuko duzue. Baita ere, olako bilatzailea dekozue. Hor, zeuen iria jartzeko, imaginatu, Vitoria-Gasteiz bilatu eta zeuen iriaren inguruko informazio oro jasotzeko. Haizea, kutsadura, temperatura, elurra, hor danatarik ikusteko aukera izango duzue. Mapa orokorra bai, hor ikusten duzuen moduan, baina gaurko temperatura, biharkoa, etzi eta hurrengo astekoa bai. Azkenean, mota honetako mapak web orrialde guztietan topatuko dituzue. Eta horrez gain, informazio orokorra. Gainontzeko web atarietan ikusi duzuen moduan, eltiempo.es informazio asko jasotzeko aukera izango duzue, beti ere meteorologiaren inguruko informazio anitz. Hor, adibide gehiago dekozuez. Azken ere, web orrialde hauek danatarik dekote eta behin horietan sartuz gero, orduak pasa ditzakezue, bertan izan ere, orain arte ikusi dugun moduan, eguraldia eskainiko duzue, baina eguraldiaz gain informazio gehiago. Beste bat, Meteosat dagokiela. Hau da, Meteosat web ataria. Azken 12 ordutako satelite irudiak eskainiko dizkizue. Hau da, Meteosat delako web ataria eguraldiaz gain Meteosat dagokion satelite irudiak eskainiko dizkizue. Hau da, infragorri edo dagozkion irudiak eta baita ere ikusgai animatuak edo mugimendua duten Meteosat irudiak. Nahiko, honen desberdintasuna zein da gehien bat, honek olako Meteosat irudi animatuak eskainiko dizkizuela. Eguraldiaren iragarkia baita ere, eta baita ere alertak eta badeko Meteosaten inguruko informazioaren blog delakoa. Hala ere, hor pantailan ikusten duzuen moduan, beste web orrialdearen antza handia deko, baina honek desberdina dekona zera da, hor pantailan eskumaldean jarri dizuen Meteosat irudia, bertara sartu, hor gezi urdinean jarri dizuedanean play botoiari sakatu eta hor zuzenean mugimenduan ikusiko duzue. Munduko edozein zati edo alderdi. Hor adibidez peninsula ikusten duzue eta behin botoiari sakatu gero Meteosat web atari honetan irudia mugitzen hasiko da. Eta hor borraska badatorla ikusiko duzue edo euria datorla edo danatarakoa. Beraz, olako irudiak zuzenean ikusi nahi badituzue, Meteosat zeuen web ataria da. Nahiko bitxia da eta saiatu eta probatu, izan ere gustoko izango duzue. Guinguru. Imaginatu surf zaleak bazarete, edo bodyboard zaleak bazarete, edo olatu zaleak bazarete, surf zaleak guinguru zeuen web ataria da.
izan ere Winguruk olatu eta hondartzen inguruko informazioa eskainiko dizue. Olatuen aurre ikuskapena, haizearen abiadura, haize boladak, haizearen norabidea, olatuen altuera, olatuen tartea eta olatuen norabidea. Hau da, olatu haizeren inguruko informazioro eskainiko dizue Winguru deritzon web ataria. Hor adibidez, web orrialdearen adibidea jarri dizuet. Hau da, ordu-sordu olatuen tamaina, olatuen bilakaera, olatuen tartea. Wingururen web orrialdea konplexua da, baina surf eta olatu zaleak bazarete berehala ulertuko duzue. Hor adibidez, eskumaldean ikusi jarri dizuera moduan previsiones, spots, estaciones, mareas, itsasgora eta itsasbehera. Hemen denetarik topatuko duzue. Adibidez, spots dalako horretan, spots zer deritxo, hondartzak, hau da, bakiok hondartza, mundaka, meñakot, sopelak hondartzak, hau da, imaginatu surf egiteko toki edo spots dalakoak. Hor adibidez, badeko zuen spots dalako tartea. Bertan sartu eta adibidez hor ikusten duzuen moduan, spots edo hondartza desberdinak topatuko ditu, eta bata edo besteari sakatu eta gero, imaginatu, olatuen tamaina, haizearen norabidea, olatuen tartea, eta honi buruzko informazio asko eskainiko dizue Winguru talako web ataria. Hor adibidez, mapan ikusten dituzu horrelako puntu urdinak, eta hauetan sakatuta gero informazio desberdina eskainiko dizkizue Winguruk. Orain arte, meteorologiaren ingurua aztertzeko, ikusteko, ikasteko web orrialde desberdinak ikusi ditugu. Hala ere gogoratu, naiz eta web orrialdeak izan, zeuen mugikorretik ere aplikazioa instalatuz ikus ditzakezuela. Bai, Android erabiltzaileak bazarete, ala eta iOS sistema eragilea erabiltzean baduzue. Beraz, orain arte ikusitako guzti hau, gailu desberdinetatik ikusteko aukera izango duzue. Izan ere, batzuetan etxetik ordenagailua erabiliko zuen, baina imaginatu kaletik zoazela, zeuen mugikorra erabiltzeko aukera izango duzue. Izan ere, helburua zein da informazioa jasotzea, bai tablet, mugikor edo ordenagailutik. Pizkanaka, gaurko solasaldiaz bukatzeko eta laburbilduz gogoratu hainbat webgune dekozue klimaren inguruan adi egoteko. Bai gaurkoak eta baita ere asko eta asko. Gogoratu bai, temperatura bai, jakita erraza dela, baina baita ere airearen kalitatea izan ere, osasuna ere oso garrantzitsua da, eta meteorologiaren barruan ere osasuna ere hor dago eta garrantzia dauka. Euskalmet, Aemet, eltiempo.es, Winguru eta baten inguruan informazio gehiago jaso nahi baduzue, gogoratu bai harpidedun egiteko aukera duzuela informazioa zeuen posta elektronikoetan jasotzeko. Eta sare sozialen jarraitzaileak bazarete, sare sozial guzti hauek ere, adibidez, Twitterren jarraitzeko aukera duzuela, baina baita ere beste sare sozial gehiagotan. Zuzenean, zeuen mugikorretan, eguraldia, alarmak edo berriak jasotzeko asmoarekin. Eskerrik asko gaurkoan
hor egoteagatik. Ez dakit gaurkoan eguraldia nolakoa den, baina behintzat egun haizetsua, bai, egun haizetsua bada gaurkoa. Egun ona izan dezazuen eta hurren arte. Gogoratu, ostegunean ere, arratsaldeko 7:00 zuzenean, hitzaldi hau dekozuela erdaraz. Mil esker eta hurren arte, agur!